ustez, azken batean, toki bakoitzean proaktibitatea bultzatu behar da, toki hortako aktorek erabakitzeko nolako garapena nahi duten, ez? Eta horrek eskatzen du, eredu horiek, alternatibo horiek edo transizio koherente horiek, toki bakoitzean bertako aktorek definitzea, ez? Azkenean, tendentzia batzu datoz mundutik, globalizazioaren ondorioz, eta orduan, horien aurrean, toki bakoitzean bizi garenok ez baldin badaukagu jarrera aktibo bat, nolako garapena bultzatu nahi dugun, da gure artean landu garapen eredu hori, tendentzia horiek eramango gaituzte, ez? Orduan, niretzako hor, mezu importantea da, ez dagoela eredu bakar bat, toki bakoitzak berea bilatu behar dula, eta horretarako jarrera, proaktibitatearen jarrera landu behar dela toki bakoitzean, ez? Eta nire ustez horrek, behintzat gutxienez eskatzen du, merkatua zaratago baita ere politika propio batzuk edukitzea, batez ere sarean lan eginez. Igual pixkate hil horretatik, bertotik eta modu kolektibo batean, ez? Nik uste importantea dela, egotea olako adostasuna zaila da, baina nolabaiteko batetortzea aldaketaren beharraz, ez? Eta aldaketa horrek harri behar dituen onurez. Nik uste baduela elementu batzuk gaur egun markatu dezaketenak transizio hori eta etorriko dena, ingurumen arlokoak adibidez, hau da proposamen pila bat, ekonomia berdea dela, zirkularra, desazkundearena, errentaren banaketaren ingurukoak ere, sozialagoak eta izan daitezken elementuak. Elementu batzuk hor daudenak, aidean, jende asko eta ikuspegi desberdinetatik ekartzen dituenak, eta erabat adostasunezko jarrera bat lortu gabe ere, izan daitekela norabide batzu jartzea, ez? Nik ikusten duana da, adibidez elementu horiek, ingurumena eta errentaren banaketaren disparekotasunen moteltze bat izan behar direla elementu oinarrizkoetako batzu, ez? Berdintasuna eta naturaren mugekiko errespetua, ez? Horren inguruan, eta bai zuk duzuna, ez? Bertotik eta jarrera kolektibo baten baitan. Azken batean politikak ere planteatzen dituen, politikak adierazten dute jarrera politiko bat, ez? Eta enpresen barruan ere, ez? Enpresa barruan ere, azken finean, agente desberdinek, bai kapitalaren jabeak, bai zuzendaritza taldeek, bai langileek, beharko dituzte adostasun batzuk, egoera konplexu, ziurgabe, globalizatu honetan, beste forma zuzenagoak, justuagoak, eramangarriago batzuk garatzeko. Zurekin ados nago, ez? Hortan, Elena, azkenean dauden bi erronka garrantzitsu da azkenean dira berdintasuna edo inklusioa. Ikusten da azkeneko geure lurraldeari begiratzen baldin badiogu ere bai, azkeneko krisialdian desberdintasunak eta areagotu egin direla. Orduan gure beti Euskadiko eredua izan dena edo baita eredu inklusibo bat izan dena epe luzera mantendu nahi badegu, gai hori erronka garrantzitsua da, ez? Eta gero bestalde ingurumenarena, ez? Ingurumenaren zaintza datozen generazioentzako ingurumen sano bat, baldintza honetan eukitzea eta sostengarria izango dena denentzako oso garrantzitsua delako, ez? Eta baita ere ados nago konsensuak lortzea zaila dela, ez? Baina bai gutxi bide zabal baten adostasun minimo batzuk behar dira. Baita ere igual alderdi desberdinen artean eta hainbat erronka eta egiturazkoak dira. Eta bestela legealdi baten hasten dituzu eta hurrengoan igual guztiz aldatzeko arriskua eduki dezakete, ez? Orduan ikuste baita adostasun horiek pluralidade bat jaso behar dutela, ikusteko moduetan epe luzeko apustuak izateko, ez? Eta ziurazki alderdiek, baino gehiago hori bultzatu beharko da beste dinamika batzuetatik, ez? Alderdien arteko adostasunak, benetan zailak dira, azken batean hauteskundeak eta dena baldintzatzen dutelako, baina ikuste dut, egon daitekela egitura ekonomikoa, egitura sozialan, herri mugimenduetan, bestelako eskaera eta behar batzuk mai gainean jartzea, eta azken batean horrek ere mugituko ditu gero politika mailan eta hartu beharreko akordio minimo horiek, ezta? Nik uste dut hola funtzionatu behar dela. Demokrazia bat betik eginda eta alderdiek horretarako tresna bat izango direnak, ez? Piskat, benetan dagoen
zibilitate eta ikuspegi orokor guzti horiek bideratzeko tresna dira, azken finean, ez? Orduan, nik uste ongizate estatuaren inguruan batzutan sortzen diren beldur eta alarma horiek, nire ustez oso interesatuak dira. Ni benetan kezkatuta egongo nintzateke, benetan ongizate estatua arriskuan egongo balitz. Horrek esan nahi du, ekonomia dagoela arriskuan. Zer da ongizate estatua? Ongizate estatua azken finean da tresna bat, banaketarako eta ekonomiaren bideratze egonkorrago bat ahalbidetzeko. Orduan, ekonomiak ez badu funtzionatzen, ez badugu ezer produzitzen, ez badugu aberastasunik sortzen eta abar, orduan egongo litzateke arriskuan ongizate estatua. Bestela ere, ekonomiak aurrera badarrai, aberastasuna sortzen ari bagara. Ongizate estatua zer izango da, aberastasuna banatzeko tresna bat. Azken finean prestazio sozialak, aberastasuna banatzeko tresna dira, edo zerbitzu sozialak ere, sanitatea, hezkuntza eta holakoak. Orduan, aberastasuna sortzen ari bada, oinarri bat dago ongizate estatua mantentzeko. Kontua da nola ari den banatzen sortzen ari den aberastasun berri hori, ez? Aberastasunaren banaketa gero eta disparekoagoa baldin bada eta lan errentei dagokiena tartaren barruan zati txikiago baldin bada, arazo bat egon daiteke. Ongizate estatua lan errenten bizkar finantziatzen baldin bada soilik. Orduan pentsatu beharko genuke beste termino batzuetan. Aberastasuna sortzen ari da. Bana dezagun aberastasun hori modu egokian, ongizate estatuak behar dituen finantziazioak eta baliabideak hor egon daitezen, ez? Orduan, egia da, galderan planteatzen zena pixkat, orain arteko terminoetan, gaur egungo terminoak ez dira duela 50 urtekoak, Bigarren Mundu Gerraren ostean ongizate estatuaren oinarria jarri zirenean, finantziazioa askoz ere berdinkideagoa zen, kapital errentak, patrimonio handiek, ekarpen handiago egin zuten, hori guztia deskafeinatu egin da azkeneko urteetan, eta orain, langileen errentak dira ongizate estatuan euskarri nagusia, igual, berplanteatu beharko genuke ongizate estatuaren finantziazioa errenta guztiak, aberastasun guztiak, arratezaten oinarritzat, ez? Nik uste dut, aberastasuna badago, dirua badago, kontuan nola banatzen den diru hori, eramangarri egiteko guztia. Eta ziurazki enplegua ere berplanteatu behar da, nik uste dut enplegua sortu behar dela, enplegua banatu behar dena, lana ere banatu behar den bezala, baina baita ere aberastasuna, kontzentrazio askor eta gehiegizko horri muga batzu jarri beharko zaizkio. Bi arrazoengatik nire ustez, bata, kohesio soziala, jende guztiak behar du minimo batzuk sozialki gizarteko partaide izateko eta sentitzeko, eta beste alde batetik hazkunde edo bilakaera ekonomiko bat ziurtatzeko. Diru hori jendeari banatzen baldin bazaio, diru hori gastatuko da ekonomia errealean. Diru hori ez bada banatzen non geratzen da. Merkatu finantziarioetan hor, bueltaka, ezer ekoizten ez den merkatu horietan. Nik uste dut bi elementuak, soziala eta ekonomikoa, biek eraman behar gaituzte ongizate estatuaren defentsa da. Nik bai uste dut gaur egun ongizate estatua dagoela zutabe ezain sendoaren gainean, ez? Zergatik bazkenean bi tensio daudelako aberastasun hori sortzeko garaian, ez? Alde batetik zahartze prozesuek eragin badaukate gastu sozialen handitzean eta pertsona horiek biztanleri aktiboaren parte ez egotean, horiek ez daude aberastasun horren sorreraren partean, orduan hori tensio bat sortzen ari da gure gizarte ongizatearen etorkizunean, eta bestalde gero krisi ekonomikoak beraiek, ez? Azkenean krisietan langabezi tasak asko handitzen dira, eta orduan horren ondorioz bai da beste tensio bat sortzen da, ez? Behar sozialak areagoak dira, eta bar. Orduan horrek, nik uste ados nago sortzen denaren birbanaketa hori ondo landu behar dela, baina sortze horretan ere, balioa sortze horretan, bi zutabe horiek, pixka gure ongizate maila kolokan jarri dezakete datozen urtetara begira, ez? Orduan nik hor ikusteten ardatz nagusi bat horri aurre egiteko da enplegua sortzea, enplegarritasuna, eta gero bestalde ikusten dut baita ere horretan bertan ere berrikuntza bultzatu beharra, ez? Esate baterako, adibidez, enpresen aldetikan, enpresen estrategietan
enpresa beraien negozioa edo errentagarritasuna eta bar bilatzea zaratago bere balioetan lurraldearen garapena eta gizarte beharrei erantzuteko konpromisoa baldin badago, eta hor hemen adibide asko uki ditugu, Euskadiko ekonomian hainbat eta hainbat enpresenak konpromiso hori oso serio uki dutenak, balore hori asko lantzen baldin bada, horrek berak behar sozial askori erantzuten die baita ere, ez? Orduan hor dago, nik uste baita ere bere horretan evoluzionatzen utzi beharrean, baita ere reflexio baten beharra ongizate ereduari buruz, zein izango dan gaurko eta etorkizuneko Euskadiren ongizate eredua, ez? Nik uste orain arte eduki dugunak funtzionatu digu, eduki ditugu hainbat elementu, baina gauzak asko aldatzen dira, zartze prozesuek eta bat bere eragina badaukate, eta orduan arrisku bat ikusten diot baita ere, horri buruz reflexio serio bat ez egin eta neurri batzuk ezartzeari eta prozesua beraiek aukera berriak sortzen dituzte, bai jarduera ekonomiko berriak sortzeko, pentsatu ze jarduera izan daitezkeen, horretarako ze nola prestatu behar dugun pertsonak, ze gauza berri sortu ditzakegun, orduan iruditzen zait hor aukerak ere badaudela eta hoiei buruz pentsatu eta erantzun egin beharko geniekela, ez? Bai. Bueno, ikustu pizkat sartze prozesuarekin eta langabeziarekin eta kontua da badagoela laneskua, ez? Ez da enplegu aukerak. Ez da berez, ez dagoela oinarri bat jendeak lan egin dezan eta soldata bat jasotzeko, enplegu aukerak ez dira sortzen horretarako, ez? Zergatik ez dira sortzen enplegu aukerak, ziurazki sortzen dena aberastasuna ez delako berton inbertitzen, ekonomia errealean, inbertitzen da beste gauza batzuetan. Zeruk aipatu osantxe bertan, ez beharrak badaude. Hirugarren adineko multzo handi horretan, beharrak izugarriak dira, zaintzaren alorrean, beharrak badaude, zerbitzu berriak dira. Ze esanik ez, ingurumenarekin zerikusia dezaketen zerbitzu berriak, ez berziklapen, aprobetxamendu, badaude eremuak, enpleguak sortzeko. Datzen da, dirua, ez dela horra bideratzen. Taldi berean badauzkagu beharrak, badauzkagu laneskua jende prestagoena lan egiteko, eta ez da enplegua sortzen dirua nazioarteko merkatuetara, batez merkatu finantzierioetara joaten ari zaigulako, ez? Horrek sortzen du kezka, egia da sortzen duela kezka, ez? Eta ongizate estatuaren inguruan, kezkan dientako bat hori da, ez? Mozkinak, nola lortu mozkinak berton geratzea eta beraz, bertoko ekonomia elikatzea. Gero horrek ere, zerga bilketan ondorioak eukiditzan, eta zerga bilketaren bitartez, zerbitzu eta prestazio publikoetan, ez? Bueno, ez dela errazta argi dago, ez? Konplexua dela, seguru baietz. Aukerak ekartzen dituela, aukerak eta arazoak, baina horren inguruan hausnarketa bat behar da, ez? Ezin dena egin ere da planteatu nolako hainbat oso neoliberal ultretatik planteatzen den moduan hau desegingo da eta bakoitzak egin dezala alduena, ez? Erabat insolidarioa eta gainera ez da erreala, eta gainera oso arriskutsua zeraman gaitzake polarizazio gehikor batera eta gizarte barruan enfrentamendu batera eta euskal honoraino eraman gaitzake nolako zerbait, ez? Nik uste dira interesatzen zaigu gizartea kohesionatuta egotea eta baldintza minimo batzuk denok lasai eta ziurtasun minimo batean bizi gaitezen, ez? Hor adierazi duzun elementu horietako batean, ez? Dirua zertara dijoa, ez? Azkenean espekulaziora, merkatu finantzatariotara, edo benetan balioa eta aberastasuna sortzea, giza ongizaterako, hor dago pixkat daukagun konpromisoa benetan eraldaketarekin, lurraldearen garapenarekin, eta barrez. Orduan nik uste dut balore horiek, konpromiso horiek lantzeak lagundu dezakela baita ere, diru iturri horiek zertarako erabiltzen diren lurraldean, ez? Ziurazki beste enpresa batzuetatik ere gauza ikasi behar dira, enpresa kooperatiboak edo ekonomia sozialeko enpresek zentzu horretan badauzkate barne konpromisoak beste modu batean lantzeko esperientzia bat, igual sektore publikora ere ekarri behar dena, beraz, imaginazio pizkat beharko dugu, ez? Lortzeko, benetan, planteamendu kolektibo, zabal, solidario batean, baina aldi berean ere efizientea eta eraginkorra, ez? Dauden baliabide horiek ondo aprobetsatzeko, eta horrek azken finean
legitimazio ematen diolako ere, ongizate estatuari, ez? Gaur egun, nahiko kolokan dagoena zentzu askotan, ez? Osa, ondo funtzionatzen duen sektore publiko gastu sozial bat, ez? Bueno, nik uste dut herrialde txikia izateak baditula bere abantailak, ez? Gaur egun gauden garapen ereduan, bazkenean ezagutza eta gauza berriak sortzeko gaitasuna dira gako importante bat, ez? Eta ordua ezagutzak ere bai eskatzen du askotan besteekin lana egitea, lankidetza eta lankidetzarako konfiantza harremanak lantzea, besteekin saretan lan egitea, nola oso garrantzitsua denez, hor gertutasunak, txikiak izateak hainbat malgutasun ematen du, ez? Gauza berriak sortzeko, elkarrekin praktikatzeko, eta nahiz da askotan iruditzen zaigun, hemen kolaboratzen duguna, baino gehiago kolaboratu behar genukela elkarrekin, ez? Kanpoan eta gure historia kontatzen ditugunean, beti esaten dute, pixkat inbidia ematen dula, zenbat kolaborazioko kultura dagoen igual hemen ere bai, ez? Nik uste hor txikia izateak badauzkala hainbat abantaila, ez? Hombre, gero desabantailak ere bai, txikia izatean nahi baldin badegu, guk sortzen dugun balioiek edo sortzen ditugun zerbitzu eta produktuak saldu ahal izatea, merkatu oso txikia da, orduan irekiak egon behar dugu mundura, ez? Eta, baina horrek irekitasun horre gero abantaila asko ekartzen dizkigure, bai? Orduan, irekiak egotera behartuak egotea, nik uste gero baita ere, berrikuntzarako, gauza berriak iteko oso positiboa dela ere, bai, ez? Orduan, nik abantaila gehiago uste izkiot, ez? Desabantailak baino. Naiz eta, eskatzen duen baita ere, modu irekian lan aitea, kanpoarekin eta besteekin. Bai, guztiz ados, alde batetik, txikia izate hori ere ez dakita ezin puntutaino txikia garen, ez? Guk ere pixka daukagu txiki izatearen konplejua, baina badaude estatuak gu baino askoz ere handiagoak ez direnak, ez? Finlandia batek, adibidez, 5 milioi dauzka, Euskal Herri batek 3 milioi, hain urrun ere ez gaude, ez? Eta nire uste tamaino nahiko egokia da, hain zuk planteatzen dituzun elementu egatik, ez? Nolabait, konfiantza, ezagutza markurako, nahiko dimentsio aproposa dela iruditzen zait, ez? Gutxi gora bera, geografikoki ere eremua, ez da zabala, harremanak egiteko, inkluso fizikoki ere erreza da, eta gero, konpartitzen dugu kultura amankomun bat gauza askotan, ez? Badauzkagu gure balore propioak, kulturalak, eta baita ere kultura produktiboan, eta elementu askotan, eta defenditu beharko genituzkela eta zaindu beharko ditugunak, ez? Nik uste dut horrek ematen digun abantaila hori ez badugu zaintzen, berrikuntzaren kultura, adostasunaren kultura, kooperazioarena, oso gureak izan diren balio horiek, egoera desegokiagoan egongo ginetekela nazioarteko panorama lehiakor honetan. Horrek momentu honetan, ezagutzaren ekonomian, berrikuntzaren ekonomian oso balio importantetzat hartzen du edonork, ez? Hori mantendu behar dugu, hori sustatu behar dugu. Eta aldi berean ere irekiak egon behar dugu, alde batetik, osasuntsua delako munduan olako ikuspegi irekiak eukitea, eta ez itxiak, ikuspegi irekiak, eta gero, karo, hildo berean ezagutzarako, berrikuntzarako munduan zer egiten ari den, nola egiten ari den jakitea, funtsezkoa da. Jakin behar dugu, eta ekarpenak egin, eta jaso be bai, ez? Eta baita ere, gure merkatuak nazioartean bilatu beharko ditugulako hainbat produktuen kasuan, ez? Hori, bai, merkatu txikia izango gara, 3 milioikoa. Eta zenbait produkturentzako, merkatu dimentsio optimoa handiagoa izan behar du. Bueno, kasu horietan, noski gaur egun, nik uste dut, merkatua ja ez dela muga bat, ez? Ez dela muga bat, bintzat gure kasuan. Beraz, nik irekitasun hori ikusten dut bi alorretan, ez? Harreman komertzialetan, eta baita ere harreman zientifiko-teknologikoetan, ez? Eta gero finantziarioak daude, harreman finantziarioak, eta hor, gero hitz egingo dugu horri buruz, nik uste dut hor ere dagoena daukagu, baina hor bai, nire ustez, muga batzu jarri beharko zaizkio, ez Euskal Herritik, diot oro mundu mailan, ez? Bestela ere harreman finantziarioak behar ditugu, eta hor daude, baina kontrolpean euki beharreko aldagaia da nirentzako merkatu finantziarioena eta produktu finantziarioen globalizazioena momentu honetan, ez?
printzipioz, zenbakiei ez ditolako beldur, ez? Nik uste zenbakiak on behar dutela, eta gauza batzuk kontabilizatu behar dira. Ezin duzu hitz egin errentari buruz, zenbakiak aipatu gabe, errenta banaketari buruz, produktu finanziari buruz, enpresen balantze bati buruz, zenbakiak hor daude, baina egia da, zenbakiak eta zenbatu daitezken gauzak ez direla herrialde baten garapena definitzen duten elementu soilak. Badaude beste batzuk ere, ez? Gainera, egia da zenbakien bidez kontabilizatu daitekena ere, kasu askotan, kanpoan uzten ditu oso importanteak diren elementuak, ez? Eta, bueno, adibidez, ekonomia feministatik behin da berriro aipatzen dena. Kanpoan geratzen da, etxe barruko lanaren fruituak eta produktuak eta zerbitzuak diren guztiak, ez? Hori ez dira kontabilizatzen. Baina, aldi berean, herrialde baten garapenean, pertsonen garapenean, zezanik ez, funtsezkoak diren elementuak dira, ez? Edo berdin ere, beste arazo importante bat dago kontabilizatzeko orduan, naturari, ingurumenari egiten zaizkion kalteak. Nola neurtzen da hori? Badu elementu batzuk, gizartearen ikuspegi ekonomikotik sartu behar direnak, baina kontabilizatzeko zailak direnak, ez? Jarri ditut biolan, igual argienak, gero badaude baita ere, botere harremanetatik etorri daitezkenak, balioetatik, pixkat espiritualagoak izan daitezken beste elementu batzuk garapenarekin sortuta daudenak. Orduan, galderari entzuten pixkat nahikoa da, noski ez dela nahikoa. Beharrezkoak, bai. Nik uste kontabilizazio parte hori, beharrezkoa da. Kontabilizatzen ez diren gauza batzuk, baina erraz zenbakitan bihur daitezkenak, adibidez etxeko lanak edo estimazio batzuk ingurumen kalten inguruan, estimazioak izango lirateke beti ere, agian sartu beharko lirateke eskema orokorrean. Eta gero beste batzuk, inoiz kontabilizatu ezingo direnak, ere kontuan hartu behar da herrialde baten garapenari buruz hitz egiten denean, ez? Zoriontasunarekin zerikusia daukatenak, eta baita ere gatazkarekin zerikusia dauzkatenak, ez? Botere harremanekin. Azken batean guzti horrek ere definitzen duelako herri baten osasun zentzu integral batean, ez? Bai, ados, zure ikuspuntuarekin pixkat, nik usteet hainbat gauza neurtu daitezke eta ona da neurtzea, ze horrela ikusten dezu nola izeran bilakatzen, gai horietan eta bar, baina beste hainbat gauza oso zaila da neurtzea, konpromisoa, balioa, kultura, identitateko gauzak, oso zaila da zenbakitan jartzea, baina baita ere, gero hainbat eta hainbat elementu daude, batzuk zeuk aipatu dituzunak, garapenean garbi eragiten dutenak, ez? Nik usteet, aldatu behar dena da askotan, balore ematen zaio bakarrik zenbakiari. Orduan, bai kulturalki saiatu behar dugu neurtzen ez den horri ere bere balorea ematen. Intangiblea den horri ere bere balorea ematen, ez? Eta esate baterako, nik gure ekonomian ikusten den gai bat, horrekin lotura daukana adibide bezala jartzeko da, hemen oinarria industria izan da, ikutzen dena, ez? Makinak eta bar. Hor dauzkagu sendotasun asko. Eta orduan gero, berrikuntzaz aritu geraren ere, berrikuntza teknologikoa da garbiena ikusten dena, ez? Zezuk hor ikusten duzu, teknologian zer dan aldatu dena, fizikoki ikusten duzu. Baina badaude beste hainbat berrikuntza, teknologikoak ez direnak, antolaketari lotua daudenak, enpresen antolaketako eredu berriak, edo langileen parte hartzea enpresan, edo badaude beste hainbat berrikuntza, ez diren hain tangibleak, eta askotan gure programetan, gure garapenetan, baloratzea gehiago kostatzen zaigunak, ez delako ikusten, ez delako ikutzen, ez? Orduan, nik uste bai landu behar degula kulturalki elementu bat, gure kulturan da oso tangiblearen kultura, izan da industria, burdina, metala, orduan ikutzen dianak dira, ez? Hori dago gure eskemetan, gure atmosferan esango genuken, ez? Orduan ikutzen ez dugun hori baloratzea, eta orduan neurtzen ez dugun hori baloratzea askotan gehiago kostatzen zaigu. Nik uste hori kulturan sartu behar degula, berrikuntza soziala eta horiek oso garrantzitsua dira gaur egun, eta askotan ez ditugu behar adina baloratzen, ez? Orduan, hor ikuste pixkat, erronka. Eta egia da, azkeneko hamarkadetan ekonomiaren ikuspegi dominanteak edo guzti hauek baztertu ditu dela. Ahots hauek berriro etorri dira pixkat antolaketa industrialaren mundutik, enpresaren teoria berrien mundutik, erregio garapenaren teorietatik, baina ez mainstream edo horretatik, ez? Alde batera utzi da, ekonomiaren beste balore ukiezin hauek eta beste elementua, orduan, ikustu dut hor, aldarrikapen bat egin behar dela zentzu horretan, ez? Ekonomia, itzul dezagun ekonomia, benetan ikuspegi orokor eta zabalago horretara, ez da? Hori da, bai.
Bueno, protekzionismoa, ez? Nik uste azkenean ikuspegi desberdinetatik landu daitekela, ez? Bat litzateke azkenean produktu eta zerbitzuen beraien protekzionismoa, ez? Orain Estatu Batuetako Trumpekin gertatzen ari den fenomeno hau, ez? Nik uste hau atzerapauso garbia dela herrialdeen garapenerako eta honi aurre egin behar zaiola, ez? Ez dakit nola eta nondik, baina nik hori ez dut ondo zerutze zait horri buelta eman behar zaiola. Eta gero bestalde da pertsonena, ez? Pertsonen mugikortasunerako dauden zailtasunak, ez? Nik uste herrialde garatuen artean, beraien arteko mugikortasunerako erraztasun handiak daude, baino garatu eta garapen bidean dauden herrialdeen artean askoz ere muga handiagoa jartzen ditugu, ez? Eta hori pertsonen eta giza garapenaren guztiz kontra dijoan fenomeno bada, ikusi besterik ez dago, errefuxiatuen munduan gertatzen ari diren miseria guztiak eta insolidaridade guztiak, eta nik uste mundu solidario batean horiek injustizi oso garbiak direla eta horiei aurre egin behar zaiela. Hor ere bai, herrialde garatuetan garapen bidean daudenekiko askoz ere irekitasun handiagoarekin eta solidaridadeko oinarri handiagoarekin lan egin beharko genukela. Nik ere, pixkat protekzionismoen ingurua hitz egiten denean, behatu behar da globalizazioak azken finean, erritmo desberdinak eduki dituela, ez? Merkataritzaren nazioartekotze prozesua eta izaera globala edo iristeraino izan da lehenagotik hasi diren globalizazioen barruan lehenengo fenomenetako bat, ez? Gero etorri izan, produkzioarena eta finantziazioarenarekin batera, finantziazioak estanda egin du eta ia dena beren hartu eta pertsonena beranduago dator, baina badator. Eta horrek kontraesana jartzen ditu agerian, nun eta mundu aurreratua deitzen den horretan, ez? Osea, onuntza etorriz den bitartean ez da egon elementu hori mahai gainean, ez? Nik uste dut globalizazioa argita garbi bideratua izan dela mendebaldeko ekonomia handien interesen arabera, Estatu Batuak, Europak eta bereziki, enpresa transnazional handiak izan dituzte interesengatik, eta momentu honetan, badiduri zenbait herrietan dauden barne krisi eta barne arazoen ondorioz horri muga bat jarri nahi zaiola, ez? Eta erabiltzen da, adibidez, pertsonen mugikortasunarena erabiltzen da modu zital batean globalizazioen aurka egiteko, ez? Ustez askoz ere nabarmenagoa da globalizazio finantziarioak ekonomia guztiei, baina aurreratu ere egin digun minak pertsonen mugimenduak baino. Hau da, aberastasuna sortzen ari da, eta aberastasun hori ez doa herrietara, ez da geratzen herrietan, ez? Gero eta gehiago, munduko mailako kasino erraldoi horretan dago, ez? Ezer sortu gabe dirua sortzeko erabiliz, ez? Eta, karo, zergatik ez gara sartzen globalizazio horrekin, dinot, poterean daudenak, ez? Edo globalizazioa moteldu nahi dutena hotxauek, ez? Zergatik ez dugu jartzen, nun dago benetako arazoa? Pertsonen mugimenduan dago? Edo agian kapitalari utzi beharko litzaioke benetan aukera errealak dituen lurraldetara jotzen. Afrika batean, garapenerako inbertsioak egiteko bidea egon behar du, eta beharra dago. Hasi, edateko uretatik, energia, azpiegiturak, enpresak, eta zergatik ez doa kapitala holako lurralde batera. Merkatu finantzarioetan askoz gehiago irabazten duelako. Hori da benetako perbertsioa, ez? Orduan, bultzatu ditzagun sakoneko konponbideak. Herrialdeek euren garapenean aurrera egin dezaten. Horrela ere, garapen bidean donen herrialdetatik, garapenean gauden herrialdetarako fluxu hori moteltzeko. Azken batean migrazioa ematen du lujo bat dela. Migranteak zuazken eago duela bere lurraldean geratu, baina horretarako baldintzak egon behar dira, ez? Orduan, nahi ustez, komplexua da, egia da, globalizazioa, gutxienez, olako momentu batek, globalizazioari buelta bat emateko balio baldin badu, izan dadila. Baina ez zentzu murrizkorrenean, ezin da historiaren kontra joan, ezin dugu atzera egin. Egin behar dugu aurrera, baina oinarri justu hau batzuk ezarriz, ez da. Arazoan, nik uste dut gaur egun daukagun hezkuntza
sistema duela 30 urte geneukana, baina hobea dela. Kontua da, batzutan, desorekatua ere badela. Garrantzia handia ematen zaio, adibidez, prestakuntza tekniko, merkatuari begirako, edo merkatuaren beharrei begirako prestakuntza tekniko batzu egite, igual, ahaztu egiten dira, oinarrizko kompetentzia direnak, oinarrizko gaitasunak, munduan egoteko funtsezkoak direnak, bai teknikoki jarduten duzunean, bai pertsona moduan jarduten duzunean, bai kolektiboan jarduten duzunean, ez? Eta nik uste dut, igual, hori galdu da pixka bat. Galdu da alderdi oinarrizkoa, osea, adibidez, ulertzearena, entzutearena, ikuspegi kritiko bat izatearena, aztertu ahal izatea, bai testu bat, bai entzunezko elkarrizketa bat, pixkat oinarri horiek, ez? Logikak, ez dira lantzen, gauza asko, segida baten atzean ikasten dira, eta ez logikak, harremanak, eta gero eskatzen zaigu berritzaile izatea, saretan ebiltzea, gauzak lotzea, berritzaile izateko, baina irakaskuntza sistemak hori ahuldu egin du, ez? Horren ikusten falta direla ulermen gaitasunak ahuldu batea direla, eta logikak. Logikak azken finean dira kontzeptu, ideia, eta baiespen eta ezespen arteko harremanak Nikola ulertzen dut. Ez horrek balio du matematikarako, baina balio du ere testu bat irakurtzeko eta elkarrizketa bat izateko. Horren nik hor ikusten dute, pixkat gabezia momentu honetan, ez? Nik igual hor erantzinko nuke baita ere, nik uste momentu honetan hezkuntzak, bai unibertsitateak, bai eskolek eta bar, konektatu egon behar dutela errealitateko esperientziei, ez? Iruditzen zait, ikaste prozesu hortan teoria, kontzeptuak, bizio kritiko hori erronka errealei lotuta egon behar dutela, ez? Orduan, horretarako, unibertsitate eta eskola berak askoz ere lankidetza estuagoa garatu behar du niretzako sistemako gainontzeko aktorekin, ez? Aktore sozialekin, enpresekin, gobernuekin, eta bar. Eta netzako horrek eskatzen du evoluzio bat o bultzada bat ematea prestakuntza dualari. Nik uste dut prestakuntza dualean esaten ari geran bezala ezagutzaren ekonomian enpresek beraien artean lankidetza bultzatu behar duela, edo enpresa eta gobernuen artean lana lankidetzan egin behar dela, edo agente desberdinen arteko lankidetza hori bultzatu behar degula, pentsatzen dut hezkuntzan bereziki, ez? Bai unibertsitatean eta bai eskoletan, esate baterako, ez? Ikerketaren munduan. Ni pixkatu hain orkestra nagola, iruditzen zait, unibertsitatean egiten dugun ikerketak balio asko erantsi dezakela gizarteko erronka konkretuei erantzuteko lan egiten baldin badegu, ez? Ezagutza berria bai sortu ikerketaren bidez, baina ze problemai erantzuteko, ze erronkei erantzuteko. Eta hori, aktorekin beraiekin, gobernuekin, enpresekin, erakunde sozialekin lan egiten baldin badegu, ikerketa hori txertatugoa egongo da bezala daukagun beharrei erantzuteko, ez? Orduan nik pixkat hori botatzen dut, igual hezkuntza sisteman faltan bultzada bat lan egiteko gehiago besteekin. Eta orduan badaude lanbide heziketan adibidez Euskadin aurrera pauso handiak eman dira prestakuntza dualean, iruditzen zait beste hezkuntzako beste alorretan, bai eskolan, ikastetxetan eta bai unibertsitatean ikaragarrizko aukerak irekitzen direla gehiago lan egiten baldin bada esperientzia errealetatik ikasiz ere bai, ez? Konexio horretan. Hor iruditzen zait izugarrizko aukera guzkagula. Eta hor, lehen komentatu egun beste galdera batekin oso lotuta dago, ekonomia txikia izateak, ez, herrialde txikia izateak abantaila pila bat emateizkigu hori iteko. Ez, ordu hor salto bat, badaude iniziatiba batzuk eta idea pausok ematen. Nik uste hor bultzada bat emateak horri, asko lagunduko lukela gure etorkizunean. Eta gure bezalako ekonomia batean, izan dugula kultura hori bai, ez? Pixkat hezkuntza eta enpresak, industriak kasuan lotua egotearenat. Eta behar ditugula tresnak, pixkat eztabaida horren egon delako kalean. Gu behar ditugu ere, gure autogobernuan aurrera egin behar dago, soberanian aurrera egin behar dugu, eta zentzu horretan baita ere hezkuntza oso baldintzatuta dago, estatu mailan, bintzate Euskal Herrian, dagoenarekiko, eta askoz ere motelago doa gai hauetan adibidez. Orduan hor ere, nik uste dut Euskal Herritik eta Euskal Herrirako hausnarketa bat egin behar dugula, ez da? Azken finean,
hezkuntza esaten dugunean da gure oraina eta etorkizuna, ez? Bai maila pertsonalean, maila sozialean eta maila ekonomikoan. Orduan, benetan garrantzi handiko elementu bat da, ez? Bai, guztiz ados. Hezkuntza, garapenerako pertsonen prestakuntza eta gaitasunak lantzea da ardatz nagusina, esango nuke nik, orduan. Bai, hor bultzada bat ematea, garrantzitsua litzateke.